Goizeko 9ak izateko 23 minutu falta dira. Bakartxo Ruiz, Euskal Herria Bilduko parlamentaria Nafarroko parlamentuan egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi, ongi. Udara ondo oporraldirik hartzeko tarterik izan duzu? Bai, egun gutxi batzutan bai. Orain ja lanean, gaur bezala. Eta deskongatu liteke era bat gauden egoeran oporrak hartuta. Udara berezi honetan bigarren urtez jarraian pandemia betean bizi garen udara honetan. Ba, zaila, beste uda batzuetan baino zailago. Baina bueno, hori pentsatzen dut herritar guzti hori gertatzen zaigula. Ba, zegoen beldura gainera asteburu honetan, hainbat herrietan deituta edo berez egitekoak ziren festen inguruan bazer gerta zitekeen ikusita. Nafarroan 26 herriren kasua zen, egoera zen. Nafarroako gobernuak aurre balantze bat egin du asteburu honetan eta atzo entzun genion esaten Remirez bozeramaleari, ba nolabaiteko normaltasunez igaro dela asteburua, baina egia da izan direla foru zaingoaren esku hartzeak, errepikatzen ari da egoera hori Ego Euskal Herri osoan eta asteburu askotan. Zer gertatzen ari da? Zer irakurketa egiten duzu zuek? Bueno, alde batetik ulergarria da, aipatu duzun bezala bigarren uda da pandemia betean gaudela eta bueno, ba nabaritzen dira nekea eta jendartearen aldetik ere ba sozializatzeko beharra, ezta? Guk eta bueno, ba jaiak izango ziren herri hoiei begira, bai udaletatik eta bai mezu orokorretan etengabe azpimarratu dugu barduraz jokatzeko beharra, bai jarrera individualetan eta bereziki ba elkartasunez eta kontzientzia sozial hori ere gailentzeko beharraz. Eta nik uste oro har jendarteak dei hoiei, administrazioetatik ere egiten diren dei hoiei erantzun egin diela. Eta bueno, bagia da, albiste ere bilakatzen dela salbuespena. Baina, bueno, bai asteburu hontan eta bai aurrekoetan ere uste dut oro har lasai joan direla, baina egia da, bestelako irudi batzuk ere ikusten ari garela. Baina bueno, uste dut, benetan mezu orokor hoiei oro har jendarteak baita gazteek ere erantzun egiten dietela. Beste zerbait egin zitekeen, beste modu batean asmatu komunikazioan akaso edo beste neurriren batekin. Gu kritiko izan gara Nafar gobernuarekin mezu kontrajarriak eman dituelako etengabean. Jaien bueno, ba kontestuan edo ekainetik balako, bueno, ba optimismo edo alako baikortasun erakutsi zuen, bueno, ba esanez igual zezenketak egin zitezkela, behiak atera zitezkela kaletara, 150 personako herri bazkariak ere antola zitezkela, eta gero handik aste batzuetara atzera jo behar izan zuen. Beraz, jendarteari ematen zaizkion mezuetan, hau igaroa dagoela adierazten denean implizituki bada ere, naiz eta aldi berean zuhurtzia eskatu jendarteari, bazkenean, bueno, ba mezua ta batzuek jasotzen duten moduan mezua bada, hau ja iaia pasatuta dagoela, egoerako bera egin duela eta bat batean, bueno, ba uztaila hasieran datuek okerrera egin zuten, nabarmen, hainbat faktore egon ziren eta improvisazioz jokatu du gobernuak eta behar diren baliabiderik gabe bueno, ba arakatzeak behar bezala egiteko, atzerapena handiz izan dira detekzioak, atzerapena handiz bueno, ba jarri dira harremanetan kontaktu estuekin eta gu horrekin ba benetan kritiko izan gara. Osasun sistema ere oso kolapsatua daukagulako momentu honetan lehen arretan bereziki. Zurtzierako mezuak ematen ari dira, bada beste neurri bat indarrean dena, asteburuetan Nafarroa mintzat etxeratzea egindua badago, beste zerbait eskatuko zenukete zuek beste neurriren bat? Ez dakit momentu honetan ja bestelako neurririk plantea daiteken, ez da? Baloratu behar dena da aurreko hilabetetan, aurreko asteetan hartutako neurriak eraginkorrak ote diren, baina nik berezikin darra jarriko nuke kontzientziazioan eta kontzientziazio horretan gobernuari dagokio, udalei dagokigu neurri handi batean ere mezu garbiak ematea jendarteari. Oraindik ere pandemia gurean dago, oraindik ere hildakoak baditugu, oraindik ere ziuetan datuak benetan oso kezkagarriak dira, kutsatzea gertatzen ari dira eta geure jendartean sektore ahulenek sufritzen dute neurri handiagoan pandemiaren egoera eta nagusiki ondorioak. Beraz,
ez da hainbeste bestelako neurri murriztaileagoak hartzea, baizik eta benetan inziditzea, mezu garbiak eman behar zaizkiola jendarteari. Adinekoen egoitzak eman dute zer esana, estatu mailan zabaldu da debatea derrigorrezko txertatzea ezarri barrote den bertako langilei. Zure ustez, ala beharko luke? Bueno, nik uste Nafarroan eta datuek hala esaten digute salbuespena dela. Benetan eremu sozio sanitario horretan txertatuta ez dagoen jende kopurua, 85%-tik gora dago txertatuta eta oro har profesionalek beren erantzunkizunari eutsi diote eta bere gain hartu dute, zalantzarik gabe, herritar guztiok daukagu ardura, ekintza individuala da txertaketa, baina bereziki auzolan erraldoi baten parte izan behar du, elkartasun keinu bada, elkartasun ekintza bada. Eta zalantzarik gabe persona eta kolektibo ahulenekin lanean ari diren profesionalek badaukate erantzukizun handiagoa eta uste dut neurri handi batean betetzen ari direla. Nik pasaden egunean epidemiologian aditua den persona bati entzun nion, alakoetan derrigortasuna baino, benetan persona konbentzitzea dela bidea, askoz ere eraginkorragoa dela, eta momentu honetan, Nafarro gobernua planteatzen ari dena da, zailtasun juridikoak ere egongo lirateke alako neurri bat abian jartzeko, bi PCR astean egiteko aukera jartzea mahai gainean, egoiliarrak edo residentziatetako erabiltzaileak berriak sartzen direnean residentziatan PCR-ak eginda sartzea eta kribatu hoiek eta prebentzio neurri hoiek areagotzea. Eta uste dut, horrekin saiatu beharko genukela prebentzioan berriro ere indarra jartzen eta residentzietan deskontrola ez da dine egoera. Azken batean, errepikatu ezin dena baita residentziak berriro iztea eta adineko jendea edo desgaitasuna daukan jendea, bestelako residentzen kasuan, isolamenduan egotea. Hori bai, ekidin behar da, bai, ala bai. Beraz, ulertzen dute, ez duzuela baleko ikusten momentu honetan derrigorrezko txertak eta hori osasun gintzan eta adinekoen egoitzetan, eta hezkuntzan ez da ere, irakasleekin ez da ere ikasturte berria astear den une honetan? Bueno, eztabaida hori termino realistetan eman beharko litzateke. Momentu honetan juridikoki hori ez da bideragarria eta la esan dute auzitegiek eta benetan labainkorra da. Zer den askatasun individuala eta erantzukizun soziala eta interes orokorraren arteko oreka hori. Beraz, errealitate printzipiotik abiatuta. Momentu horretan hori bideragarria da, ematen du juridikoki esetz, beraz, badaude gure eskutan arditzak egun neurriak prebentzioaren ikuspegitik, konsientziazioaren ikuspegitik, sensibilizazioaren ikuspegitik, txertaketa prozesua benetan auzolan erraldoi hori izan dadin, eta uste dut hala izaten ari dela, eta benetan salbuespena dela hori ez gertatzea. Beraz, momentu honetan gure esku ditugun baliabideak erabili behar ditugu. Eskolak aipatu ditugu, hezkuntza aipatu dugu, esan dugu ikasturte berria astear dela, eta Javier Ramírez bozeramale eta presidente ordeak pasaden astean berretsi zuen ordutegi jarraituarekin hasiko direla eskoletan, eta ondoren egoera bideratzen baldin bada aldatuko balitz, aurrikusiko edo aztertuko luketela berriz ere goiz eta arratsaldeko ordutegiari ekitea. Zuek ados zaudete erabaki horrekin? Geuk kurso amaieran izan genuen lan saio bat Nafarroako guraso elkarte guztiekin eta gure posizioa garbi azaldu genuen. Gainontzeko eremuetan alde neurrian normaltasunera itzultzeko aukera baldin badago hezkuntza eremuak ezin duela salbuespena izan. Ikastetxeek aurretik ere, pandemiaren aurretik zeukaten jardunaldiarekin jarraitzeko aukera izan beharko luketela, beti ere behar diren neurriak hartuta, eta beti ere osasun egoerak agintzen baldin badu. Momentu honetan egia da, ikasturte hasierarako onartua dagoen protokoloak jardunaldi jarraituaren alde egiten du, baina iruditzen zaigu, pasaden urtean, abuztuaren amaieran hartu zela erabaki hori, eta orain ere, maiatzetik dagoela hartuta erabaki hori, jakin gabe ikasturte hasieran nolako egoeran egongo garen, beraz,
ba, malgutasuna eskatzen diogu hezkuntza departamentuari, ze ikastetxeetan bueno, eta familietan ere euren jardunaldiak eta euren antolakuntza bueno, balik eta modu egokienean ba, antolatu behar dute. Eta beraz, bueno, ba, guk neurri estu hoietatik harago zentro bakoitzak, ikastetxe bakoitzak dituen errealitatea eta dituen beharrak aintzat hartzearen aldekoa gara. Beraz, bueno, ba, ikusiko dugu datozen astetan nolako egoran gauden, eta egia esan urritik aurrera izan beharko luke aurrekora bueltatzea edo jardunaldi jarraituaren bidea hartzea. Edo zen kasutan iruditzen zaigu ikasleek, aurrek, gazteek, bueno, ba bestelako hezkuntza espazioak ere behar dituztela, familiek bueno, ba hori erabakitzeko eskubidea badaukate, ikastetxeek euren buru antolatzeko eskubidea badaukate eta osasun egoerak agindu behar du edozein kasutan, baina osasun agintariek esan beharko dute hori. Bi urte bete berri ditu Maria Txibiteren gobernuak, zenokan nota emango zenioke? Bueno, gazi gozoa izaten ari da legintzaldia. Bueno, nik uste geuke behintzat legintzaldi honen astapenetan jarri genituen helburu politiko orokorretan aurrera egin dela. Guke helburu oso garbia genukan eta horregatik albidetu genuen behar ziren abstentzioen bidez gobernu hau eta bazen eskuina alzen neurrian eraginkortasun politikorik gabe ustea, eskuinak baldintzatu etzesan gobernuaren jarduna eta eskuinarekiko arrakala horretan sakontzea eta bestelako gehiengo alternatibo bat osatzea, ezta? Bide horretatik, bueno, ba iruditzen zaigu ongi ari dela legintzaldia joaten, gobernuak bueno, ba ez dio heldu, ba eskuinak planteatutako bideari eta bueno, ba bi aurrekontu akordio lortu ditugu gobernuarekin, harreman horretan jarioa egon badago, konfidantzak eraikitzen ari gara, hainbat neurri importante aurrera ateratzen eta egia da legintzaldi honetan pandemiak baldintzatuta ibili dela bai gobernua eta bai talde politiko guztiak eta jardun politiko oro har eta hori ukaezina da. Eta pandemiaren kudeaketan bertan eta bestelako, bueno, ba eredu sozioekonomikoari dagozkion hoietan, bueno, ba desadostasun nabarmenak baditugu, izan ditugu eta seguru izango ditugula, baina dozen kasutan, bueno, ba hobetzeko hainbat alderdi badaude, baina oro har helburu politikoei erreparatzen baldin badiogu, bueno, ba Euskal Herria Bilduk baloratzen dugu bide honetik goazela. Neurri batean oposizioko alderdi nagusitik Navarra Sumatik entzun diegu leporatzen sozialistei zuek izan zaretela edo zuek zaretela Euskal Herria Bildu dela gaur egungo gobernuaren sustengua eta horrek legealdiak kaltetu duela. Bueno, gauza batean arrazoi eman behar diot Javier Espartzari eta Navarra Sumari eta bada Euskal Herria Bildu determinante izan dela eta izaten ari dela legegintzaldi honetan eskuina eta eskuinaren politikak neurri handi batean bazter batean usteko eta Navarra Sumak badauka problema bat eta bada 20 parlamentario izan da ere 6 urte daramala gobernutik kanpo, hori irensten ez dutela jakin, ez direla gai gaitasunik erakusteko gobernura bueltatzeko aukera horren aurrean eta ez daukatela benetan kontrakotasunean oinarritzen ez den proiektu alternatibo bat eskaintzeko Nafarroari eta Nafarra herritarrei eta beraz, bueno, ba saiatzen diraten gabe beraien agenda propioa mai gaineratzen, saiatzen diraten gabe PSN erakartzen, baina bueno, nik pentsatu nahi dut PSNek legintzaldi honetan lehenengo aldiz Nafarroko politika gintzaren historian beste alde batzuetara begiratu duela, eskuinaren besoetatik ateratzen ari dela eta guk behintzat bide horretan jarri dezan aleginduko gara. Esan duzu bi aurrekontu proiektu onartu dizkiozuela, babes eman diezuela, baina behin eta berrez aipatzen duzue eta zuri entzun dizugu esaten elkartasun edo solidaritate gehiago behar dela erreforma fiskala etorri dadin, baina ez dator. Bueno, gu horretan oso kritiko gara gobernu honekin eta bereziki alderdi sozialistak daukan jarrerarekin. Pasan legegintzaldian urrats batzuk egin ziren,
ez nahikoak, baina urrats batzuk egin ziren, fiskalitate justuagoa eta progresiboa izan zedin, baina honetan eta pandemiaren aitzakiapean ere, ba gobernuak ez du urratsik egin nahi izan. Gure ustez arduragabea litzateke, momentu honetan eta pandemiaren ondorio sozial eta ekonomikoei aurre egiteko, azkenean dena Europako funtsei edo zorraren igotzeari ematea, ezta? Eta benetako erreforma fiskalik ematen ez baldin bada, zerbitzu publikoak mantentzeko eta behar den diru sarrera kopurua mantentzeko bermerik ez baldin badugu datozen urtetan, egon gaitezke murrizketen atarian eta guretzat hori onartezina izango litzateke, oso larri izango litzateke eta Nafar gobernuak horretan jarri behar du. Zen kasutan, azkeneko aurrekontu akordioan sinatutako akordio horretan konpromiso batzuk hartzen ziren, irailean errebisatu behar ditugu, lan batzuk eta azterketa batzuk egiten ari dira. Balizko erreforma horren oinarri izan zitezkeen bideak urratzeko, bai elkarte zergan onura fiskal horiek errebisatzeko eta baita zerga berria fiskalitate berdearen ikuspegitik zerga berriak esartzeko. Eta beraz, irailean izango dugu azterketa horren emaitza eta eztabaida horri ere ekin beharko diogu. Datari jarriko diozu zerga reforma horri? Datak direnak dira. Edo berandu dator? Berandu dator, eztabaida hori azken hilabetetan izan dugu, bai parlamentuan eta bai talde politikoen artean, baina benetako eztabaida orain irailetik aurrera izango da. Udazken hau gakoa izango da, hainbat kontutarako, aurrekontuen negoziazioare etorriko da, eta aurrekontuekin batera, bai inbertsioak eta gastua negoziatzeko eta baita diru sarreren ingurukoa, beraz iraia aurrian izango da zalantzarik gabe. Negoziaketa horietan libre ikusten duzuen Maria Txibit edo segidismo jarraipen gehiegi egiten Pedro Sánchez Espainiako gobernu buruari? Askotan esan dugu bai pandemiaren kudeaketan bai Europako funtsen kudeaketan eta bestelako neurrietan ikuspegi alderdikoi bat badagoela zalantzarik gabe itxu-itxuan jarraitu ditu Nafarroko gobernuak Pedro Sánchezen gobernuak ezarritako ildoetan hori agerikoa izan da baina iruditzen zait aurrekontuen negoziazioa mai gainean jartzen denean, Nafarroko errealitatetik abiatu behar dugula, abiatzen garela eta hor ditugu kontu esanguratsu batzuk. Aipatu duzu irakurketa gazigozoa egiten duzuela Maria Txibiteren lanari, zuen bide horrian behin eta berriz aipatu duzue euskararen gaiari buelta eman behar zaiola eta hizkuntza planak martxan jartzea exigitu diozue gobernuari, balduzu erantzunik? Lehen aipatzen nuen desadostasun nabarmenak izan ditugula eta izaten ditugula gobernuarekin eta gazi gozo horren baitan, gazietako bat hain zuzen hori da. Bere burua aurrerako itzate daukan edo jendarteari ala adierazten dion gobernu batek ezin du hizkuntza politika termino elektoralen baitan egin, termino partidisten baitan egin, eta hori da alderdi sozialistaren aldetik ikusten ari garena. Eskuinari konplexuz begiratzen dio, oraindik ere, herri beran bereziki arrakala hori urtetan, hamarkada luzez, sustatu nahi izan duten arrakala horretan sakontzea besterik ez dakar, hizkuntza eskubideak mai gainean jarri beharrean, ari dira bestelako interes partikular batzuei begira. Eta hori oso larria da. Ez dago, errealitate soziolinguistikoa mai gainean jartzen duten bakoitzean, ez dago, errealitate soziolinguistikorik benetan, pentsatzera eraman dezakena norbait, euskara meritu gisa ez baloratzea, edo zein lan postutan, esate baterako. Eta orain, udazkenean jarri beharko dute mai gainean, teorian gobernukiden artean, eztabaidatzen aritu diren funtzio publikorako euskararen erabilera arautuko duen dekretua. Guk ez dugu ikusi, ez daukagu zirriborrorik ere, baina entzuten ari garena, eta gobernuak adierazi duena oso kezkagarria iruditzen zaigu, azkenean atzera pausoa izango litzatekelako, eta geuk ere pasaden egunean hizkuntza planak
maiganean ez izatearen kezka hori plazaratu genuen eta eskatzen diogu gobernuari behingoz martxan jar ditzan. Zemen kontua ez da inbeste meritu gisa baloratuko den euskera bai ala ez, hori ere bai, baina badira bestelako kontu importante batzuk eta bada departamentuetan eta Nafarroko administrazioak herritarrekiko daukan bete beharra badela euskaraz hartatuak izan nahi dugun herritarroi euskarazko arreta bermatzea. Eta horretarako bermatu behar dira lanpostu nahikoak elebidunak eta hoiek hizkuntza planetan jaso behar dira. Eta urteak daramatzagu horren zain. Aurreko legegintzalditik eta honetan ere ez dira martxan jarri. Eta gero, bukatzeko ere oso arriskugarria iruditzen zaidana da gobernuaren aldetik trasladatzen den mezua eta bada euskarak diskriminatu egiten duela. Euskaraz jakitea gehiago dela arazo, ondare baino gehiago dela arazo, benetan herritarrentzako eta jendartearentzako onura baino eta uste dut gobernua erratzen ari dela, alderdi sozialista erratzen ari dela eta garaiz dago posizio horiek zuzentzeko. Denborarik ez dugu apenas, baina galdetu nahi dizut, ez badu bere jarrera aldatzen, Nafarroko gobernuak eta bide horretatik jarraitzen baldin badu, zen neurriraino baldintzatuko duzuekin Euskal Herria Bildurekin duen harremana? Zalantzari gabe, hizkuntza politikari dagokiona guretzat funtsesko gaia da, beste gai batzuk ere baditugu mintzagai, eta hori ere udazken hontan eta ikasturte hontan funtsesko gai izango da. Guke orokorrean planteatuko ditugu negoziazioak, argi eta garbi, guke herritarren eskubideak zabaltzeko eta horietan aurrera egiteko aukerarik txikiena dagoenean borondate osoz jardun dugu eta jarduten jarraituko dugu eta ez dugu onartuko inondik inora eta ez dugu babestuko inondik inora atzera pausurik ez hizkuntza politikan eta ez beste dozein arlotan. Honek ekarri dezake adibidez EH Bilduk bere babesa planteatzea aurrekontuetarako? Hori hitz egiteko dago. Irailetik aurrera, mai gainean jartzeko hainbat eta hainbat gai baditugu eta orain arteko logika berberari jarraituko diogu. Guk oso garbi daukagu geure helburu politikoa zein den, eskuinaren politikak bazter batean ustea, gobernuak badauka gehiengoa balia dezakena ezkerreko politikak egiteko eta herritarren eskubideen alde egiteko eta gure botoak eta gure borondatea horren baitan kokatzen da. Bakartxo Ruiz, Euskal Herria Bilduko bozeramailea Nafarroko Parlamentuan, eskarrik asko nahi duzun arte. Mila esker zuei.